Arratsaldeon, osasuna eta errausketa ikerketa taldeko kideo gara, eta etorri gara aurkeztera azkeneko ikerlanak aztertzen dutenak, errausketa eta osasunaren arteko lotura. Nik hitzengo dut euskeraz, eta Jose Cruzek hitzengo du gazteleraz. Tendentzia aurkezten egin guzuet, Jose Cruz, Luis Villadiego, oiteko kide dala, eta nire hau segurutzelena gaur, hondakinen arloko erakundeen kontrolorik ezaren ondoriei buruzko krisi betean, osasun kolektiboaren ahotsa altxatu nahi dugu berriz ere. Herritarrei jakinarazteko erraustegien inguruan argitaratutako azken azterlanek adierazten dutela herritarren osasunerako arriskua direla oraindik ere. Iragazki eta laben teknologia hoberenarekin eta aurreratuenarekin hornituta egon arren. Iaz argitaratutako bi azterlanetan jarriko du arreta. Lehenengoan, Britainia Handian egindakoa. Jaiotzetik malformazioak jasateko arriskua areagotu eginda ikertutako erraustegien inguruan bizi diren biztanleen artean. Zehazki, bihotzeko eta gernu aparatuko malformazioa. Bigarrena berriz, Italian egina dago. Hilkortasun totalaren gorakada nabari da. Minbizi linfatikogatik, arnas gaixotasunengatik eta gaixotasun kardiobaskularrengatik. Aztertutako erraustegiaren inguruetan bizi den biztanlerian. Ikerlan honen ondorioz, bertako agintariek aztertutako erraustegia ixtea erabaki zuten. Osasuneko afekzio horietako batzuk badatoz erraustegi modernoen inguruan berriki egindako beste ikerlan batzuen ondorioekin, edo munduko osasun erakundeak 2016an hondakinak eta osasunari buruz argitaratutako txosten batean aipatutakoarekin. Zientziaren arloan oso garrantzitsua den zerbait adierazi nahi dugu. Argitaratutako ikerlanak aztertzean ez ditugu kontutan hartu erraustegien jabe diren enpresek finantzatutako ikerlanak. Haietako askoren diseinuan ikusitako akatsak eta finantzaketaren jatorriaren ondorioz sor daitezken interes gatazkak direla eta. Salbuespen bat egin dugu Zabalgarbiko erraustegiaren inguruan egindako ikerlanekin. Haren gertutasun geografikoa dela eta. Ikerlan hauetan ere akatsak antzeman ditugu diseinuan, eta dagoeneko eginei jakiniarazi dizkiegu. Akats horiek zalantzan jartzen dituzte ikerlanen ondorioak. Aipatutako ikerlan hauetan gehien bat dietaren bidezko esposizioa duten kutsatzaileak monitorizatzen dira. Erraustegiaren eraginpean dagoen tokiko produktu gutxi edo bat ere ez konsumitzeak azaltzen aldu parte hartzaileen laginetan aztertutako kutsatzaileak ez igo izan. Medikoa garen aldetik, Gipuzkoako herritarrak garen aldetik, esaten aldugu hondakinak errausteak eta ondoren sortutako zepak eta arrautsak zabortegian metatzeak are gehiago kaskartuko dutela arnasten dugun airearen eta gure elikagaiak landatzen ditugun lurzoruen kalitatea. Eta horrek guztiak herritarron gaixotzeko arriskua areagotuko du. Aipatutako ikerlanek eta zorroztasun zientifikoz aztertutako gehienek agerian uzten duten bezala. Horregatik, Diputazioko agintariei eskatzen diegu hondakinak kudeatu ditzaten osasunean ez ezik, ingurumenean eta kliman ere, beraien harreman estuagatik, eragin gutxien izango duen moduan. Kudeaketa horrek, jakina, hondakinen errausketa eta ondoren sortutako zeten eta errautsen zabortegietan metaketa bertan bera uztea eskatzen du. Egin dezatela benetan, Gipuzkoako ingurumen gunea deitzen den horretatik, hondakinak erre gabe eta ingurumenarentzat eta batez ere Gipuzkoako biztanleentzat kutsatzaileak sortu gabe tratatzeko tresna da. Era berean, gure klase politikoari eta erakunde guztiei eskatzen digu osasuna beren politika guztietan txerta ezaten. Ingurune osasungarriagoak sortzeko eta gaixotasunak prebenitzeko.
munduko osasun erakundearen gomendioari eta gizartearen nahiari jarraiki.